Bitcoina urte batez bideratzeko behar den energia edo elektrizitatea dela Googleek denek ezagutzen eta denek egunero erabiltzen dugun Googleek behar duena bider amak. Egan nahi, Bitcoina askoz kutsako jagoa da. Orai gauzak aldatuko dira, ze Txinak postura aldatu du. Baina gaur egun mehatzarien 65% eta 80%-aren artean Txinan kokatua da. Ba, han energia merke duelako eta zergatik, energia zikina delako, da ikatza mehategiai esker.